Y epala uno con Getorri Lasto Txapelen kanalera, ongetorri Herston honetara, eta bueno, azken aldian webkana ez dakiz elgatik neko txarto dabil, agian pentsatu beharko nuke berri bat erostea. Eta horretaz aparte, agian ere mikrofono bat ere erostea, baina bueno, ongo gara parte, jokatzera. Eta jokatuko dugu Jainerekin, ez ez da burua komplikatuko. Ez da dakizuen moduan hemen irabazi edo galdu, bideoa izango duzue kanalean, berdin berdin, nioztu du, zentzu horretan, nahiko gardena naizela. Ah, eta mi esker nere jarraitzaileak zareten 244, agian 245, zuek gabe kanala bezalitzateke berdina izango. Eta, ba, bueno, mi esker. Eta gian gero sobretxoren bat irekiko dugu ja zinkartan tokatzen zaizkigun eta vale, perfecto. Jaina contra Jaina. Tú lo has querido. Oh, prepárate. Hoy vengo a Sori Campo. Veneta. Urrengo jugaldia ustut nahiko argi dagoela. Zer egingo dudan. Gordo, lento y decrépito gusano. ¡Basta con un simple hechizo! Eta presio hori gendu dut, erditik.
Este poder es embriagador. Tengo de Sorai. Ni ven ni se ha listo. Lo quería arrancarte a la vida. Increíble. Increíble, siendo que están cagada. Bueno, guiones. Para eso. Mi mano está llena. Me resultas muy familiar. Increíble. Listo. Genial, este poder.
momento. Voy a pasar un buen rato, un rato corto. Voy a pasar un buen rato, un rato corto. Aquí han tocado un cartán y os mine y modit. Bueno. Ah, vale. Fijo. Ciencia sobrecogedora. Increíble. Ay. Venga. Ahorita se va a tener un orto y tú. Batzuk ere gizarro. Vale, de abro izta egin txat, bosgatik bat bat. Eta hiltzen den esbirro onbako hitzeko gehi bat irazten du. Komun dorada! Neutroa zeratik, bos aspi bat, provokazioa. Eta hiltzen denean mamu bat bos aspi bat provokazioarekin zure eskura. Eiztearen gatik, mana puntu baten gatik. Azken atxa duen esbirro bat inbokatzen duzu eta kristal bat gutxago balio da. Garte epika bat, garlariaren txat, iru gatik, lau iru bat. Enbestir duen esbirro bat jokatzen duzunean. Esbirro honen kopia bat lortzen duzu puntu bat bizitza gutxagorekin. Legendaria! Ta legendaria astearen txat edo pikaroaren txat, zegatik bi bat bat. Eta inbokatzen duzunean bi esbirro aleatorio bos mana puntu balio dituenak.
Eta bat aukeratu behar duzu eta lingo da mina jasotzen duenean. Ba bueno, hau izan da dena, espero du gustoko zen zaizuela eta urrengoan gehiago agur.